Orain azterketa praktikoaren ordua da. Koko! Egin dezaket. Egin dezaket. Baina, egan ari da. Ez, erortzen ari da. Hau, Koko da. Beti arazoetan sartzen den dragoi txiki bat. Idisko bati utzi diozu gure subelarra hartzen. Subelar honek ematen digun indarraren gatik ez baliz, ezin izango genion herriska honi eutxi. Sentitzen dut, Aitona. Eman aukera bat gauza konpontzeko. Orain abiatzen bagara, zure gurasoak esnatu baino lehen buelta zaitezke. Kaixo, lagunok. Laguntuko didazu hemendik jaisten? Orain, Koko eta bere lagun Oskar eta Matildak abentura bat biziko dute. Hasi nahaste borrasten nazkagarria datorkigu. Suz beterikoa. Plan itzela izan da. Adiskidetasuna. Indigestio leherkorra. Horrek erakutsiko die subelarra jaten. Koko dragoi txikia.